Kaixo hezitzaileak eta ongi etorria berriro ere Edikeuzera. Azken hilabete hauetan egon gara oso isilik, eten txiki bat egin dugu eta orain bueltatzen gara 2018an izugarrizko indarrarekin. Lehendabizi, opatu nahi dizuegu oso urte ona izan dezazula eta gure aldetik zer ekartzen dugu? Hasteko esango dizut, asteazkenero publikatu egingo dugula kanal honetan bideo bat. Eta zer tratatuko dugu bideo horietan? Jaso izan ditugu jendearen iruzkinak, bai hemen YouTubetik, mezu pribatuetan, bai gure webgunean, eta hartu ditugu sugerentzia guztiak eta horrekin plangintza bat egin dugu eta hainbat materiala prestatzen ari gara. Alde batetik zentratuko gara asko robotikan, umeentzako robotikan inguruan, bideo batzuk prestatuko ditugu, material ezberdinekin, zelan landu, bai etxean, bai gelan, eta zertarako erabili dezakezuen robotika eta. Jarraituko dugu liburuen gomendioak ekartzen, jokuak, eskulanak txikiekin egiteko, eta baita zure burua antolatzeko metodoak eta tipak, heziketarako aplikazioak eta gauza pilo bat gehiago. Beraz, ez baduzu ezer galdu nahi, gomendatzen zaitut harpidetzea oraintxe bertan kanalera, aktibatu notifikazioak ezer ez galtzeko eta baita gomendatzen zaitut jutea gure webgunera edikeus.com eta bertan ere harpidetzea gure newsletterra jasotzeko. Newsletter horretan informazio gehiago jasoko duzu eta baita prestatzen ari garen hainbat ikastaroen berri. Batu zaitez gure tribura eta guazen 2018an baliabide gehiago elkar banatzen eta gauza asko elkarrekin ikasten. Eta zerekin hasiko gara aste honetan? Gauza batekin asko eskatu diguzuenak. Bullet journal metodoari buruz hitz egingo dugu. Metodo honi buruz dagoeneko hitz egin genuen, orain dela hilabete batzuk, eta bideo bat prestatu genuen azaltzen zelan hasi bullet journal metodoan era simple batean. Metodo hau izugarri gustatzen zaigu, iruditzen zait oso metodo baliagarria gauzak aurrera ateratzeko, helburuak lortzeko, baina egia da jende asko bilatzen duenean informazioa metodo honi buruz, atzera botatzen du bere burua, ze ikusten duen guztia da agendak oso politak, izugarrizko letterinekin, marrazkiz beteta, eta hori ikusita esaten dugu, hori guztia egin behar baldin badut, galduko dut denbora pilo bat, eta ez dute planifikatuko, hori egiteko hobeto da egitea egin beharrekoa eta lehenago bukatuko dut. Eta arrazoi guztiarekin atzera botatzen dira. Gero badago jende batzuk esaten dutela, nik ez dakit margosten eta hori guztia egin behar baldin badut metoda aurrera eramateko. Egia zan hori guztia ez da behar. Metodoaren oinarriak asko simpleagoak dira. Gustatzen zaizula marraustea eta agenda izugarri polita edukitzea? Aurrera. Baina hori ez bada zure kasua, lasai egon ze oso simplea izaten da. Urte hasierarekin batera galdera asko jaso izan ditugu, zelan hasi, zenbat denbora tardatzen ematen duen agenda berri bat prestatzea, eta horrexegatik ekarri dut nire aurtengo agenda berria, hau da iazkoa eta hau aurtengoa. Egia da nik erabiltzen dudala normalean bullet journalen gomendatzen den agenda horietako bat. Inor ez dakina pronunziatzen eta nik txartu egingo dudana, baina da Letzun 1917. Eta zergaitik erabiltzen dut? Basikoki gustatzen zait dagoeneko indizea ekartzen duela eta gero orrialde mota dakatela puntutsuak eta asko gustatzen zaizkit puntuak ez didate molestatzen, nahiko garbia egiten du agenda, baina aldi berean edukitzen ditut gidak, nahi baldin baditut kuadroak eta egiteko ez dudala behar regla bat erabili.
Orduan, bueno, niretzako oso erosoa da, asko gustatzen zait, eta egia esan, bestela oso zaila egiten zait topatzea agendak dakatenak puntutsuak. Normalean edo marrakin, kuadroekin, edo besterik gabe txuriz. Bueno, niretzat oso erosoa da, eta egiten dit gauzak askoz azkarrago egiteko. Orduan, orain egingo dudana da kamera aldatu, eta erakutsiko dizut zelan dakadan nik antolatuta nire bullet journal, hasteko, ze oinarrizko gauzak egiten ditut nik agendan berri bat hasten dudanean. Eta ikusiko duzunez oso gauza simplea dira eta ezer gitxiarekin hasi zaitezke. Nik agenda hau erabili dut, baina zuk ez baduzu nahi horrelako agenda bat erostea edo zein kuadernorekin, horri batzuekin klasifikadore batean eta ere egin dezakezu. Hemen garrantzitsuena da zuk ulertzea zelan funtzionatzen duen metodoa eta zure beharretara moldatzea. Hori da ona dekona, oso errez moldatu dezakezula zure beharretara. Beraz, ez naiz gehiago enroiatuko eta goazen ikustera zelan egiten dudan. Bueno, lehen esan dizuan bezala, nik erabiltzen dut agenda hau, Lecture 1917, daka azal gogorra, gomatxo bat izteko ondo, bizintak ere oso erabilgarriak sortatzen zaizkidanak, eta hasierako orrialdeak dauze erreserbatutak aurkibiderako, ekartzen dutu bi orrialde, niretzako nahikoa izaten da. Orrialdeak puntutsuak ekartzen dituzte, zehazki dira 259 orrialde eta hemen atzeko aldean poltsiko bat ekartzen du, oso erabilgarria gorde egin behar baldin baduzu fakturak edo papertsuak eta ez galtzeko. Orduan, zelan antolatzen dut nik, zelan hasi dut aurten? Lehenengo gauza, eta hau da denbora gehien ematen didana, da urteko egutegiak prestatu ditut. Nik normalean egiten dut 2 urte, 2018 eta 2019ko urte osoko bista. Hau da, denbora gehien ematen didana, baina dagoeneko oso neurtuta dekodanez orrialde guztiak eta aurreko urtean dagoeneko egin nun horrelako zerbait, bestetik kopiatuta eta kontatzen laukitsuak egia esateko nahiko errez egin dut eta nahiko azkar. Ikusten duzunez, besterik gabe jartzen ditut asteko egunak, hilabeteak eta zenbakiak. Gero hemen urtean zehar juten ez markatzen, dauden jaiak edo data garrantzitsuak eta niretzat oso erabilgarria izaten da 2 urteak batera edukitzea, ze urtea bukatzen doan heinean askotan igual planifikatu behar dut gauza bat hurrengo urteari begira, inkluso abuztuan bertan ja planifikatzen ditu gauzak hurrengo urteari begira, eta komeni zait jakitea zelan doazten egunak, hilabeteak eta bar. Orduan, 2 urte hauek, hau da denbora gehien ematen didana, eta gero hurrengo orrialdea erabiltzen dut urteko helburuak finkatzeko. 3 hilabeteka egiten dut, eta 3 hilabete bakoitzean ipintzen dut ze helburuak lortu nahi ditudan, helburu handia baldin badira, hito txikiago batzuetan deskonposatzen dut, eta gero hurrengo 2 orrialdeak utzi ditutola libre, ze hemen juten naiz apuntatzen helburu hauek lortzeko atazak, egin beharreko atazak. Hemen apur bat era desordenatu batean egiten dut, eta gero hemen idatzitako ataza juten naiz apuntatzen edo agendatzen egunen arabera. Hurrengoa izaten da future log, eta ni kasu honetan ere 2 urteko future log egin dut. Egiten duana da orrialde bakoitzerako 3 hilabete, orduan hemen dekot lehenengo 6 hilabeteak, 2018ko lehenengo 6 hilabeteak eta bigarrengoak.
Eta gero 2019ko lehenengo hilabeteak eta bigarrenak. Lehen esan dudan bezala, askotan gertatzen zait, 2018 egon arren, planifikatu behar ditu gauza batzuk 2000 hurrengo urterako, eta horrela ziurtatzen dut espazio nahikoa edukitzen dudala, eta ez dudala apuntatu behar beste nonbaiten gero hasteko. Orduan, Future Log ondoren, datorrena izaten da Monthly Log, eta ni kasu honetan ere moldaketa bat egin dut metodo originaletik, zen niri gustatzen zait hilabete osoa begiratzea bista batean, eta gustatzen zait formato honetan, ze niretzako argiagoa, ikusten ditut hobeto asteak, eta denbora hobeto neurtzen dut horrela. Orduan egiten dut kuadrikula bat, hau ere oso neurtuta edukitzen dudanez, eta agenda puntutsuak ditunez gida bezala, zuzenean eta regla erabili barik, nahiko azkar egiten dut, tardatzen dut zer, minutu bat edo, horrelako zerbait, askoz gehiago ez dit ematen. Ikusten duzunez, oso simple egiten dut. Hilabeteak kuadrikula egiten dut, eta normalean beti geratzen da hemen edo hemen lekutxo txiki bat, normalean erabiltzen duela idazteko atasa batzuk, igual ez dakatela egun konkretua edo hemen ez sartzen ez aizkidanak, hemen ipintzen ditut, eta gero hemen ere espazio txiki bat dakat, apuntatzeko zita garrantzitsuak edo ohartxoak egiteko behar dudana hilabete horretan. Hilabetea prest dakadanean, hasten naiz, egunerokotasunarekin. Eta nik normalean erabiltzen dut asteko bista. Badago jendea juten dela egunez egun ipintzen, baina niri gustatzen zait astea planifikatzea. Orduan, urte hauetan zehar, nabaritu dut, leku honekin niretzako nahikoa izaten dela, txiki idazten dut, eta nahikoa izaten da niretzako leku hau. Orduan dagoeneko horrela konfiguratzen dut astea. Ikusten badut egunen batean leku gehiago behar dudala, igual egiten dut konfigurazio ezberdina, astearen arabera, baina normalean horrela izaten dira nire asteak. Hemen 4 egun ditut, hemen beste 3, eta azkenengo zati hau erreserbatzen dut helburuetarako. Orduan hemen jartzen ditut aste horretan bete beharreko helburuak, eta helburu horien arabera juten naiz atasak planifikatzen astean zehar. Niretzako hau helburuen kontua funtsezkoa da gauzak aurrera eramateko. Ze horrek laguntzen dit fokoa zentratzen eta ez despistatzen normalean etortzen diren gauzakin, eta egin behar zenun ez dakit zer, baina sartu da ez dakit zer, eta azkenean galdu egiten zara. Eta besterik gabe, honekin nahikoa izaten dut hasteko urtea. Hemen aurkibidean berezitasun bat egiten dudana, izaten da, hasierako orrialdeak ipintzen ditut, eta gero hemen gustatzen zait hilabeteak jarraian edukitzea, mania bat, besterik ez. Orduan, hasten dudanean hilabete bat, hau da, Monthly Log egiten dudanean, jartzen dut zenbaki hau. Eta horrela badakit hor hasten dela, eta behar bada tartean idazten dut zeo zer, baina badakit gutxi gora bera jarraian egongo dela hilabete horretako atasak eta egin beharrekoak. Tartekan zerbait sartzen baldin badut, hemen idazten dut. Eta aurten egingo dudana, beste urtean egin ez dudana eta ikusi nun eta interesgarria iruditu zitzaidana, izango da kolekzioak, hemen atzeko aldean hastea. Nik normalean erabiltzen ditudan kolekzioak izaten dira checklist, adibidez fakturazioa egin behar dudanen hilabetero apuntatzeko ze fakturak ditudan, zentzuk eskatu behar ditudan eta ez, gero erabiltzen ditudan tresnen zerrenda, eta abar. Baina, kolekzioi buruz beste bideo batean hitz egingo dugu. Iradokizunen bat baldin badakazu edo galderaren bat horren inguruan, iruzkinetan utzi aldidazu. Eta nahikoa ikusten duzunez, nahiko simple, nahiko errez, astean besterik gabe linea bat egiten dut eta izin ipintzen dut,
eta bueno, marraskiri gabe, floriturari gabe, nahiko agenda txukun edukitzen dut, eta oso erabilgarria. Bueno, eta hori izan da nire bullet journal. Espero dut zuretzat baliagarri izatea, horrela izan bada, mesedez like-eri eman ni jakiteko. Eta, bueno, ikusten bauzu beste norbaitentzat ere baliagarria izan daitekela, mesedez konpartitu ezazu. Jungo naiz nire bullet journal betetzen, gauza probatzen, eta jungo naiz kontatzen zer izan den baliogarria niretzat, eta zer ez. Baldin badakazu galderaren bat, edo iruzkinaren bat utzi nahi baldin badiguzu, hemen behan egin dezakezu, edo zuzenean gure emailera idatzi. Eta hori izan da guztia, ez ahaztu harpidetzea, hurrengo bideoak ez galtzeko, eta datorren astean ikusiko dugu elkar. Aio!